Aritz, nerabeak dituk, utzi pakean, zer egin alakorik. Hoi etorriko nauzun etzokara lagandura talera. Badira, bizpailu aste, nengoela ni lanean, bapetan ibiltzerakoan, nerabe batzuek, esan zutela, Nikola entzun nuen. Begira, zerako pila dakarren, begira, zerako berarritakoa, begira, ropa. Nik bira eman, eta galetu nien. Zer dutzen dizue? Arazorik nire pilarekin, arazorik nire belarritekoarekin. Eta lako batean, lankide bat hurbildu eta lankideak ala esan zian. Aritz, utzi pakean, nerabeak dira eta badakizu hor hormonak direla eta hor daude borrokan hormonak eta nerabeen gauzak dira. Barkatu? Hau da, nerabeak direnez, orduan, ezin zaila zer esan. Errespetu faltak izan ditzakete, doza esan dezakete, noski, nerabeak direnez eta hormonak borrokan dituztenez, ezin diegu ezer esan. Lehen egin, irakasleak gara, eta irakasle moduan, irakatzi behar diegu. Baina, respetuen oferta bat dagoenean, berdin dit, nerabea, gaztea, aurra edo nagusia izan, esan bar zaie, erakutsi bar zaie hori respetu falta dela, bezala nola ikasiko dute, nola.